Egunon ikusten duzuen bezala epaileak aldatuko dira. Orain Iker, Ego, Josu eta Xabier izango dira gure epaileak. Txalo bero bat. Ezkabatalentarekin jarraitzeko lagunak taldea dugu. Oso ongi dantzatzen duet talde bat. Oier, Aroa, Aila eta Aroa. Txalo bero bat. Urrengo taldea Ezkabadantz taldea da. Hona hemen Oiane, Irune, Usue, Paula, Oriana eta Maitane. Txalo bero bat.
koordinazio ona zuen gustoka izan da? Azkeneko taldea akroskaba da. Ikusiko dugu figura ikusgarriak. Hona hemen Antonio, Jokin, Imanol, Unai eta Urko. Oso figura zaila, zuen gustoka izan da? Azkenik batukada prestatu dugu, espero dugu zuen gustoka izatea.